Ongi etorri Eusebio eta Arantza. Eseri lasai. Eseri lasai. Eta entrenatzailearekin hasiko gara. Eusebio, zer guzu, zer da Artubol? Artubol da voleibol antzeko kirola. Bilak urte berean sortu ziren, estatu batuetan, gurea ezagutzen dugu gehiago voleibola edo kompetizioa, Artubol da antzekoa, bakarrikan baloia jo beharrean hartu egiten da, bere izenak esaten duen bezala. Araudia berdina da, kantxa berdina da, sarea berdina da, eta jokalariak ere 6 jokalari kantxa bakoitzean. Arantxa, eta sasoiari eusteko kirol egokia da Artubola? Oso ona, oso ona. Alaitasuna mateizu, korputzarea boeto sentitzen duzu, eta oso ondo ibiltzizea. Edadian ez da behiratu jorrikan. Zuk esan diguzu, zuretzat itzordu premiazkoa dela, ez duzula hutsik egiten astero? Ez, nik astero, astiartetan da, ostegunetan, nire gauza principalena da Artubol. Geokuak, baina aurrenekua hori da. Eusebio, esan diguzu voleibolaren antzekoa dela edo berdina dela, orduan zertan datza zehazki joko honek? Erdian sare bat egongo da? Hori da, erdian dago sare bat, baloia talde bakoitzak 3 pase alditu egin, gehienez, eskuetan 3 segundu baino gehiago ezin dezu eduki baloia, beraz azkar pasa behar diozu lagunari, eta helburua da, sare gainetikan baloia pasa eta beste kantxan lurrea baloia botatzea edo erortzea, zure helburua. Noski, beste kantxakoa bere helburua da bere kantxan baloia ez erortzea. Voleibolean orokorrean suertatzen den bezala. Eta garai hontan egia da hondartzaldean Arantza hasten garelagu ikusten jendea nola hondartzan voleibolean ibiltzen den. Zuek sasoi honetan atxeden hartzen duzue, ala zein da zuen plana orain udan? Ez, ja San Juanetetik aurrea ja atsegin hartzen dugu. Eta irailean iten dugu geun artian entrenamentu txiki batzuk, baina ja urrian hasten geha kurso guztia. Eta oso ondo ibiltzea. Hondartzako bildurra gehiago ematen dugu. Zatik anua muitu iten da hondarra, eta guia edadi hortan... Kontu zibili behar da? Hori da. Ez dazkago gehi urte. Edadina badakago. Eusebio, zuke sortu zenuen Hernanin proiektu hau, ez da? Zutartean zinen, nola sortu zenuten Artubolaren proiektua Hernanin? Bai, ni 40 urtean zehar voleibol entrenatzaile bezala ibili naiz, eta ikusten nuen lanean ari nintzanean da gimnasioa juten nintzanean kiroldegian, adineko jendea gimnasia edo oso mugimendu gutxi egiten zutela. Orduan, erretiro hartu nuenean, goizeguzkiko jubilatu elkarteari planteatu nion elkar lanean klubarekin, Hernani Kirol elkartea eta jubilatu elkarteekin, planteatu nien aukera bat frogatzeko zertzen kirolau eta frogat, hasi ginen 12 bat pertsona, eta orain 40 gora gaude. 40 gora, eta Arantza, zuzara hoietako batzu, nondik nora iritsi zinen eguzki taldera? Ni jubilatu nintzanean nakan helmuga zozerin bihar nula gazte denbonez nunai. Orduan jo nintzen, goiz eguzkiat esan galditu nien zertzeon, gutzako, gue adinako. Esan ziaten ginezia, eta esan nun hortxe apuntatuko naiz. Hanik handema gutxia, hor esaten diate Artubol dagola. Bos gozen. Esan una protengo dugu. Ondo espaiz detortzen, utziko dut. Baina horreneko momentutik oso ondo sartu naiz grupuan, eta nire korputzari asko diferentzia bilatu dut. Diferentzia zertan bilatu diozu? Han sartzegia partiduan, eta aztu itxe zaigu, bai belauneko mina o sorbalako mina. Sartzegia partiduan eta gaude jokatzen. Orduan, aztu itxe zaigu. Buruak ere deskantzat dutzen du momentu hortan. Gaude partiduan sartuta. Eta gori gauza ederra da, Eusebio, ze motatako jendea ibiltzen zarete zuen taldean, ze adinetako jendea gutxi gora, bera? Gure gaztetxoenak 65 urte ditu, eta une honetan adin nagusikoa 86 urte gaino, baina mugarik ez dauka. Badago jendea 80, 85 urtekin, Artubol egiten duen jendea. Orduan, mugarik ez dauka kirol honek. Zu entrenatzailea zara, baina jokatu ere egiten duzu, Eusebio? Jokatzen nuen bere garailean. 15 urteekin hasi nintzen, 65 urte ditut, beraz, jokalari bezala ibilia naiz, eta gero entrenatzaile bezala, azken 40 urte hauek. Zer du talde honek edo kirol honek, Arantza, horrela lotzen zaituena bat horrela erakartzeko? Aurrena, alkarri ezagutu txegea. Zuk errin ikustetzen jende asko, baina etzakazun harremanikan. Hemen berriz ibiletzezea harreman egiten dezula. Eta ja edadi honetan, harremana hori polita da. Zagatik, kalien ikustezea, eta kafe bat txota hartzen dezu, eta izetzen dugu gehiun gauzak.
eta beste animo bat ematen dizu. Ez zaude etxian bakarrikan, laupa eta tartian, eta hoi asko da. Eta zer moduzko entrenatzailea da, Eusebio? Ona. Bea da kapazientzia gukin gehiago. Claro, zatik hanbiak esaten digu, eta guk haikia izketan, eta azkenien esan behar digu aizue, izketan nahi naizela, baina, bueno, beak badaki edadia handia dakaula, eta orduan pazientzia hartu dugu, bai. Eusebio, zer diozuzuk, jende berria askotan etorri izaten da eta erakutsi berri izaten zaio, ala beti-betikoak ibiltzen zaret, Ez, jende berria etortzen da, baina hau ikaste oso horreza da. Azkenean oina mugitu eta baloi askoakin hartu, hoi edozeinek egin dezake. Osea, ez dauka mugarik kirol honek. Orduan, bai esan behar dut, eta berai ere aitortu nien, kainan hasieran, udalaren laguntzakin, Galizian eman genuen alako bueltatxo bat, jokatu genituenan, bai Pontevedra, Vigo eta Orenseko taldeen aurka, eta 40 urteanik hainbat bidai egin ditu gaztetxoekin txapelketa ezberdinetara, baina egia esango dizuet, bidai hau bezalakoa detela inoiz, olako esperientziarik eta hola gozatu. Egia da adineko jendeakin, ni ere adinekin nagoia, baina bueno, olako talde batekin eta beraiek moldatzen dian bezala ikusita, inoiz ez hobeto pasa egia esan. Zuk ere ongi pasatu zenuen, Arantxa? Primeran. Bai? Bai, esperientzi politia da, zerdikan, klaro, gaude 40 persona, bai, zautu bai, baino jolature bai, baino giro alkarri 24 ordu eotia desberdina da. Eta, klaro, dan augea desberdinak, baino oso ondo eman gea, esperientzia izan da zoragarrizkoa. Berri da errepikatzeko mon. Zuk hartu golen jostatu edo jolastu hitza erabiltzen duzu, baina jokatu ere egiten duzu, hor zuen artean sortzen dira, lehia sortzen da? Bai. Geun artiene pikatze gea, bai. Hortxe, zenek iten duen tantua eta zenek iten duen dejadak eta hortxe ibiltze gea, bai. Edadina dakagu, baina konpetizioko hori ez dakau edadeikan. Baina gero, Eusebio, joaten zaretenean esate baterako Galiziara esan duzu, hor, ez duzu talde bat bezaren kontra jokatzen, ez da? Esan nahi dut hor, elkar ezagutzeko momentuak izaten direla. Bai, kontu izan behar da gu ja irabazi behar genitun domina ja irabazi ditugula. Orduan, guk egiten ditugu topaketak eta pixka bat elkar jolastu, ondo pasa, jendea ezagutu eta harremana sortu. Eta hori nahi dugu pixka bat zabaldu Euskal Herrira, porque Hernanin egiten da bezala alda egin beste herrietan da. Badakit udaletxe batzueia pres daudela eta interesatua daudela gai hau bultzatzeko. Eta orduan nahi duguna hori, gure artean harremana sortu eta topaketa horiek dira, pixka bat hori lortzeko, ez da? Azken entrenamentua edo azken partidua, Arantza, noiz egin zen? San Juana baino pixka lentxeo. San Juanen gara jortan ingenuen guraso batzuen, bolibolen dabiltzan mutikoakin, hain gurasoakin ingenuen, ondorrebikoakin eta esperientzi politia izan zen, gaztioa dia, baina beak ere ikusten zuen, guk ere prestatu jartze gehala eta defenditu egin gehala, ez gehala gelditzen atzian edadia dakaulako. Eta hurrengo denboraldian noiz hasiko da? Guk irailan hasten geha, geun artian. Zatik, Eusebio katzen ditu oporrak, eta gehu urrian orduan kolen maizu. Maixarekin. Aizue, biontzat galdera, Eusebio, kirolonek zertan aldatu du zure bizitza? Beste ikuspuntu bat eman dira. Adibidez, ez niretzat bakarrikan, bai ezik inguruan da ni biltzen naizen jendea esan dudan bezala, gaztetxoak ere entrenatu ditut orain arte, eta beste ikuspuntu batetik ikusten da adineko jendea. Orain arte adineko jendea zen, baztar batean egoten zena sukalde ondoan emakumekoa bereziki edo ezer gutxi egiteko, eta ohartu naiz, eta lehenengo egunetik gaina jendeak 80 urte izan arren, gauz pila bat egiteko aukera duela. Eta egin dezakela hori. Eta gaztetxoak ere hori esaten diate. Ez diate esaten nire amona aitona ez. Nire amonak, nire aitonak, boleibola egiten du ni bezala. Orduan, hori lortzea, kriston niri bizitza ematen dit eta posten dit, esperientzia hau horren ondo atera izana. 3 urte damazkigu eta primeran. Arantxa, eta zure bizitza zertan aldatu du, hartu bolak? Gauz askotan. Ja, ni badakat 2 egun, ez dutela faliatzen da. Ja, etxien badakile, nik egun horietan, ez dietela esango, area jun berdetiken, honea etorri berdetiken, zatikan, huestetuzten. Eta geho, hoxe, korputza asko zela jaua dakazu.
ala jagoa, eta danentzako da kasu gaina harremana hobioa, eta bai, etxian esaten diate, eskama asko aldatu zea. Bai, Bai. Begira. Bai. Hori fisioarena joate baino hobea da, Bai. Hola aldatzea eta disfrutatzea. Bai. Nik hoxe dakat, korputza muitu eta disfrutatu. Eta gero lagunak egin. Hoi da, hiru gauza oso printzipalak gure zean, adinetan.